Hemen txenago, leher eginda. Zergatik? Nik estres batean bizi nintzala pentsatzen nuen. Esnatu, kafetxoa hartu, hori bai, nik bakarrik bestelaz naiz pertsona. Umeak jaiki, gosaria egin, jantzi, ikastolara eraman, lanera joan, erosketak egin, etxea konpondu, eta gero 5:00 merienda prest eta berriro ikastolara umeen bila. Hortikan, eskolaz kanpoko jarduetara eraman, alde batetik bestera ibili, etxera bueltatu, etxeko lanak egin, dutxatu, afaldu eta ohera. Eta momentu horretan, bakea niretzako. Bai, nire aingerutxoek hasieratik lo segidan egiten dutelako. Eta horrela egun bat, eta beste bat, eta gero asteburua. Larunbat goizetan, etxeko lanak egin, gero aperitiboa, aitona, amama, izeba, lengusinak, hortikan arratsaldean, paseo bat ematera, zinera, lagunekin gelditu, eta ja, igandean gaude. Igande goizean atera, eta arratsaldeak guretzako hartzen genituen. Bai, jolasak ateratzen genitun, partxiz, doble, kartak, edo bestela pelikula bat ikusi, palomitak jaten, dantzatu, mozorrotu, eta beti pentsatzen nuen, ziztu bizian pasatzen da denbora. Haze pena ez izatea denbora gehiago txikiekin disfrutatzeko eta gozatzeko. Zas, tori, denbora nahi zenun, hor daukazu. Kriston denbora. Gaur egun, asteak daramatzagu etxean sartuta. Arrazoia denek dakigu, eta horretaz ez dizuet hitz egingo. Nik etxean bizitzen ditugun momentu batzuetaz hitz egingo dizuet. Ama izaten jarraitzen dut. Aktorea, komunikazioan entrenatzailea, administraria, eta horretaz gain, nik eskatu gabe eta batez ere nere burua prestatu gabe, orain informatikaria, sukaldaria eta gizarte, inglesa, euskera, lengua, ingurune, musika eta soinketako irakaslea naiz. Ai, ama, baino, hau nola egiten da? Ni ez nago prest guzti hau egiteko. Bai, prest nago? Eta denborak horrela esan dit. Astelehen goizetan, gozalduta gero, gure sala ikastolako gela batean bihurtzen dugu. Bai, sala, zeren konturatu gera gure etxean wifia ez dijoala geleetara, orduan salan jartzen gea 3, beraiek etxeko lanak egiten eta ni lana egiten. Orduan, handienak bere ordenagailua hartu, kaskoa jarri eta horrazten da lan guztiak txukun egiten. Txikiaren irakasleak astelehenetan, aste osoko plangintza bidaltzen du. Ze plangintza. Gizarte, matematika, euskera, irakurketa, ingles, berak fitxak batzuk bidaltzen ditu. Zuk inprimatzen dituzu. Bueno, impresora baduzu, zeren posiblea da ez izatea impresorarik. Bueno, orduan, horritxuri batean, hor guztia kopiatzen duzu, txikiak ariketak egiten ditu, argazki bat ateratzen diozu, eta emailez irakasleari bidaltzen dizkiozu, fitxa guztiak. Eta orduan jasotzen duzu. Aupa, bikote, lan ona, fitxa guztia jasotak. Egun batzun barru, feedbacka jasoko duzue. 45 urte eta ikastolara bueltatu naiz. Bueno, eta gero, beraiek etxeko lanak egiten dituzte, ni lanean nagoen bitartean, baina noski, zalantzak ere badituzte. Amatxo, zatiketa hau eske ez dakit nola egiten den lagunduko diazu? Bai, noski, maitia. Bilatu behar dezu, zenbaki bat, honekin biderkatzen duzunean, zenbaki honik... ama, niri horrela ez didate esplikatzen ikastolan, ez dizute zertxore ulertzen. Eta noiz aldatu dute, zatiketak egiteko modua? Ta gero bestea dago. Lenguan gizarteko ez dakize fitxe egiten ari zan, eta bapatean esaten dit, ama barkatu baino, animali honek zer dauzka, zelula bat edo gehiago? Aitxoin! San Google. Mobila hartu, hor jartzen naiz eta entzuten da. Ama nik hori ere egin dut eta hor ez dago erantzunik. Maitia, barkatuko diazu baino nik eske ez dakit. Ama ez da justua, berari beti laguntzen diozu eta niri inoiz eta nik ezin ditut gauza guzti hauek bakarrik egin eta mezu bat iristen zaio. Ez da zer gertatzen, Nagoreren amak lortu du. Begira, ze maja Nagoreren ama. Bueno, eta goiza horrela pasata gero, bazkaltzeko momentua iristen da.
Nik dilistak ja prest ditut. Mailan jartzen ditut eta entzuten dut. Amatxo, ez daude gaizki baino ikastolakoak goxoagoak daude. Barkatu? Nor juten da ikastoletara ume hauei bazkaria prestatzea? Berasategi? Alzak? Zeren, dilista batzuk dira. Eta neriak oso goxoak zeuden. Gatz puntua zoragarria. Dilistak ondo eginak. Bere porrua, piperra, zenarioa, txoixoa, ogitartekoan jartzeko modukoa zegoen. Eta entzun behar dut. Amatxo, ikastolakoak hobeagoak dira. Dena jaso eta gure deskantxu momentutxoa daukagu. Bai, motza, hori bai, zen oraindikan gauza bat gelditzen zaigu egiteko. Soinketa! Orduan, amatxo maila jartzen ditu, kamiseta, eta horrazten gea. Venga, guazen ematea. Ikastolatik, linkak bidaltzen dituzte baita ere, esanez, bat aerobik, beste bat zumba, beste egun batean luzaketak, eta hor jartzen gea. Venga, guazen luzaketak, venga, alde batera, orain bestera, oso ondo. Eta abdominalak, bai, abdominalak ere egin behar dira. Venga, guazen, abdominalak, eta txikiak ikusten ditut. Ama, zuk normalean hau ez duzu egiten. Ja, baina eske ez gaude momentu normal batean. Orduan gozain gauza bat egitea. Goxo, egunero gimnasia egingo dugu. Aizue, eta lortu dugu. Ez dakizu ez ze ondo pasatzen dugun orain. Maila guztia jartzen ditugu hor hirurak eta hor ibiltzen gea. Venga, guazen! Eta gero, dutxatuta gero, gogoratzen zeate igande horiek nola kontatu dizuedan. Orain, egunero tartetxo hori daukagu. Bai, partxizia jolasten dugu, edo hitz egiten dugu, parrak botatzen ditugu, negarrak baita ere, zeren tokatu zaigu momentua zaila da. Baina denon artean lortuko dugu. Eta nik, mezu batekin bukatu nahi dut. 2020ean mundu aldatu da, denak etxean sartuta ala bizi gara. Musuta besarkadak pantailan eman da, hau bukatzen danian elkartuko gara. Besarkada, eutxi!